Han, zegoen jende guztia, hartu zuen, zati bakoitza, zelofanean bildu. Eskainuan sartu zuten, zegoen dana, lapurtu egin zuten. 3 lagun elkartzen dila urte zarrak ospatzeko. Eta, bildurran ondorioz eta, daka bukaera nahiko tragikoa. Ezin da ezer esan. Baina, da obra divertigarri bat. Nun gehien bat azpimarratzen den ze bildurra dakagun bakotxak, ez? Ze bildurrakin bizi gean. Eta bigarren parte bada, etxe berako, beste solairu bateko famili bat, bi aizpadinak, eta antzeko zerbait gertatzen zaie, bildurrez bizi dira. Eta zertarako bintzen geha? Urte berria ospatzeko? Ondo informatuta do, Bai. Jakina, nina naizelako? Hau, irrazionala da, Bino, zer gertatzen zaizue? Zer ez diaztu ezin izten? Aitu, barkatu bino momentu hau ez sinisteko eta ez bilatzeko inorretaz, Egunkariak irakurtzen baldin baituzu, jakin behartzeko zenuke, zentzuzko gauza bakarra, segurtasuna dela. Gaur egun bizirauna izateko, zentzuduna izan behar dugu batek. Hoxe, segurtasuna eta zentzuduna. Lagunak dira, 3, urte zarra ospatzea. Urtero elkartzen dira. Eta, bakoitzak bere arazoak ditu, Edurnek esan duen bezala bakoitzak bere beldurra ditu. Eta neko batena oso desberdina da, beldurra oso desberdina da besteekiko. Jendik arrontoki pasazun, eta bukaeran esan zutena izan zen arron mutxain txitzaiela. Ordu bete eskaseko obra bada, eta horren ondorioz pentsatzen dugu ikargarri ongi pasazutela. Eta hau da 3. aldia publiko aurri ningo duguna.